Irungo San Jose futbol zelaira hurbildu gara, ekimen berezi bati buruz hitz egiteko. Europan eta munduan izango dira eskualde mailako futbol selekzioak, baina mugaz gaindiko eskualde bat hartzen duten selekzioak ia esan oso gutxi edo bakarra segurazki, eta hori da Txingudi futbol selekzioaren kasua. Horretarako gonbidatu dugu gaurkoan David Ortega, Realeko teknikaria da, entrenatzailea eta proiektu honen arduraduna. Azalduko diguzu gainetik bada ere, zertan datzan Txingudi selekzioak. Arratsaldeon, Txingudi selekzioa azkenean da Irun, Hondarribi eta Hendaiako udalerriak elkarturik sortzen duten proposamen bat, 2000 bat urtean sortu zana eta azken 3 urteetan berrartu da nolabait ekintza hau eta ari gera lanean. Helburua gizarte helburu badaka atzetikan, ez? Nolabait kirol helburua alde batetik dijoa, baina guretzako garrantzitsuena da azkenean herrialde ezberdinetako gazteak elkartzea eta beraien arteko harremanak sustatzea eta nolabait hizkuntzan dauden barrerak edo gainditzea, ez? Ere bai. Irun, Hondarribi eta Hendaiako gazteak daude eta gazte mailetakoak, ez? Adinak eta taldeak zeintzuk dira, adinen arabera? Aurten 3 txapelketa ezberdinetan parte hartuko dugu eta orain gabonetan landetxako txapelketan parte hartuko dugu kadete mailako jokalariekin, nun parte hartuko duten 2002 eta 2003ko gazteak. Eta gero aste santuan 2 txapelketa egingo ditugu, bat izango da 2006 eta 2005 urteko gazteak elkartuta, eta gero beste txapelketa bat egingo dugu 2004 urteko gazteekin. Soilik lehiaketa horietarako entrenatzen duzue aurreko asteetan edo urtean zehar badago bestelako lanketa bat? Ez, egia esan konplikatua da, klub ezberdinak inplikatzen dituen proiektu honetatik gazteak ekartzearekin, zaila da urtean zehar entrenamendu asko egitea, ez? Dano dako gagulako gure lana, nire aldetik nire lanetan ibiltzen naiz eta ume hauek ere bakoitza bere klubean ari da entrenatzen urtean zehar, orduan puntualki hartzen ditugu, ez? Txapelketetarako prestatu eta egiten duguna da, dinamika da, 3 entrenamendu saio egiten ditugu txapelketa bakoitza prestatzeko. Pixkat lehenengo eguna egiten duguna da umeak ezagutu, beraien artean elkar ezagutzea, gero bigarren eguna pixkat prestatzen dugu txapelketa nola prestatu nahi dugun, eta 3. eguna egiten duguna da lagun arteko bat jolastu eta nolabait aurreko saiotan prestatutakoa aurrera eramateko eta ikusteko nola aplikatzen dugun gero txapelketa bati begira. Klub ezberdinetako gazteak dira, gainera herri ezberdinetakoak, hizkuntza ezberdinekin ere bai, nola egiten duzu guzti hori elkartzeko eta uztartzeko? Egia esan hizkuntzekin ez daukagu halako zailtasunik. Bai egia da, bai ni eta nirekin aritzen den beste teknikaria moldatzen garela bai euskera, gazteleran eta frantsesarekin ere. Orduan alde horretatik ez daukagu arazo handirik. Gehien bat da beraien artean elkar komunikatzerako orduan, baina gehienak edo euskararen bidez edo erderaren bidez denok azkenean moldatzen dira bi hizkuntzetan eta gai dira bata besteekin elkar ulertzeko. Eta beraien arteko harremana nolakoa da, nola azalduko zenuke? Egia esan da, aurkitzen dugun egoera izaten da, normalan beraien artean ja ezagutzen dira. Kasu honetan adibidez kadeteak izanik, ja 15 urteko gazteak, azken urteetan beraien ibilbidean, kirol ibilbidean, aurkitu izan dira besteekin elkarren kontra jokatuz eta bestela bai eskolara elkarrekin doazelako edo arrazoi ezberdinengatik beraien artean gehienak ezagutzen dira. Eta berriak direna segituan sartzen dira dinamikaren barne eta saiatzen gera gure bai gualdegun neurrian animatzen eta denok gerturatzen pina bat izateko behintzat txapelketa egunean eta eroso sentitzeko. Orain gabonetan beraz parte hartuko duzue lehiaketa horretan, gero aste santuan ere bai, eta gainera iaz Hendaiako Pasko asteko horretan garaipena lortu zenuten, alde horretatik, emaitzak ere iritsi da. Bai, ez da gure helburu nagusia, ez da. Gure helburua lehen esan dudan bezala gizarte helburu bat dago atzetik, ez? Eta
beste aspektu batzutan fijatzen gera eta ematen diogu garrantzia. Gero bai egia da, emaitzak ondo ateratzen badia eta lortzen badezu garaipena, primeran, baina zeozer gehigarria da, ez? Ez diogu halako garrantzi handirik ematen horri, eta hori bakarrik ikusten dugu umeentzako sari bat bezala, eta etorkizunari begira beraiek ere oroigarri bezala aukiko duten esperintzi bat bezala, besterik ez. Hurrengo urtetarako ja proiektua martxan eta egonkortuta, zein asmo duzue, zein helburu hurrengo ja etorkizun ertain baterako? Nik uste dut urtez urte azkenean klubek egiten dutela proposamena. Junden urtean planteatu zana ondo atera zan, kadete mailako txapelketa eta infantil mailako txapelketa jolastea, ondo atera zan, balorazioa positiboa izan zan. Aurten klubek egin duten proposamena 3 txapelketa egitea da. Hori azken batean esan nahi du, gauzak ondo ateratzen dienean, jende animatzen dela, pixka gehiago, pauso bat gehiago eman, eta kasu honetan 3. txapelketa sartu, eta nolabait gu plantatzen dugun helburua da, geroz eta ume gehiago ikutzea, adin ezberdinetako umeak ikutzea, eta ez bakarrik igual bi txapelketetan bi adin konkretuan fijatzea, baizik eta igual 3rekin gehiago zabaltzen gera eta gazte gehiago hori iristen gera, eta proiektua ere zabalago egiten duzu. Orduan, zentzu horretan aldegun jende gehiena ikutu, ahalik eta jende gehiena inplikatua egotea gurekin, eta ahalik eta jende gehien inguratzea gu ikustera eta disfrutatzera. Hori da markatzen dugun helburua epe motz batera, ezta. Gaur San Josen bildu gara, baina kluben instalazio ezberdinetan aritzen zarete ere ezta? Bai, planteatzen genuna zan, ahalik eta jende gehien ikutze horretan ere, ahalik eta klub gehienekin ere gertutasun bat eukitzea eta denetara inguratzea, eta gerturatzea. Orduan alde hortatik planteatzen genuna zan behintzat, entrenamendu saioak, elkargun ezberdinetan egitea, lehenengo saioa Ugalden egin genuen, 2. San Josen eta 3. Hondarribin. Eta aurreago ere Aste Santuko txapelketei begira, ere Hendaiara joango gera eta Iruneko beste zelaietan. Orduan helburua da denetara inguratzea eta denok ere gurekin etortzen diren jokalariak ere ikustea beraien zelaian egotea ere etxean bezala sentitzeko ondo ikusten dugu guk. Zure klubaren ikuspegitik Realarentzat zer suposatzen du halako proiektu batean parte hartzeak? Realak azkenean urte osoan zehar klubekin elkarlanean dago, klubei babesa ematen saiatzen da eta laguntza ematen saiatzen da. Eta kasu honetan klubek planteatzen dutenean Realak nolabait bultzada txiki bat ematea, Realak ez du bitan pentsatzen eta primerako ideia iruditzen zaio. Orduan alde hortatik postasunez, ez? Azkenean Realak dituen klub konbenitu guztiak garrantzitsuena guretzako da elkartasun bat egotea. Orduan klubek berak planteamendu bat egitean nun elkartasuna bilatzen den, iruditzen zaigu zeozer berezia eta gainera garrantzitsua nolabait inguruko giroa geroz eta hobeagoa izateko. Oso ondo, besterik ez, gure aldetik, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik. Bai, mi esker zuei ere bai.